Los Huetoseko landa etxean gaude. Los Huetos landa etxea Bataia mendilerroan kokatutako ohiko euskal baserria da. Gasteizik 9 kilometrotara landa etxe honek naturaz, lasaitasunaz eta divertimentuaz gozatzeko aukera ematen dio bidaiariari. Hau landetxe bat da eta bezeroei logelak alokatzen diogu. Daukagun bezeroak normalki izaten dira bikoteak, familiak eta gero langileak. Landetxe hau nire emazte eta ni bizonartian daramagu, semeak batzuetan laguntzen dute, puntualeik euki, eta dauzkagu 4 logela, 2 suite, 2 logela normal, gero sukaldea eta jardina handi bat. Los Huetos fauna aberatsez eta osaketa karstiko apartaz inguratuta dago. Aipatu beharrekoak dira, Gorozko bazuloa edota inguruko mendilerroen gailur garaiak. Era berean, Euskadiko hiriburuarekin daukan gertutasunak abantaila ugari eskaini dizkio landa etxe honi. Gure landetxean egin duguna izan da hemen inguruko beste enpresa batzukin lortu ditugu akordo batzuk, eta akordo bat pinball laser, karting, saldi gainean bueltak emateko enpresekin. Orduan, ze gertatzen da, jendia hori asko baloratzen du holan ibiltzea. Esfuerzo ekonomikoa aparte, horri biliga enpresak ikusten ze zerbitzuak ematen zuten, ze prezioetan, ze kondizioetan, eta hor aurkitu ditugun batzuk emandakoa esan esmero handikua. Hor arazoak eduki ditugu eta azkenian gure izena zan tenteza ona. Orduan, aurkitu ditugunak, egia esan da, oso lana, oso politxa ematen dute, pinball laser, karting, asto gainean ibiltzea eta saldi rutak. Bezeroak oso pozik gauz eta gu eurekin ere bai. Etekin handizenak aurkitu du jendea nola askoz gehiago dator. Eta ez hori bakarrik, datozenak askotan denbora gehiago gelditzen dira, errepikatzen dute bizita, eta ez hori bakarrik, lagunei esaten diote etortzeko, eta zerta eurak hartu behar dutena, zer egin behar dute, eta horko partez bentaja handiago da guretzat, ez da beste enpresarako ere bai. Nahi dugu bide hortan saiatzea. Zer gertatzen da, mutientzako eta grupo taldeetarako gauza asko ditugu, baina neskentako ez hainbeste. Eta horregatik, orain gauz tratotan, spa batekin, masajes a domicilio, solarionekin, halako trato baten bat ere aurkitzen.